Plastikoa. Gaur egungo material izarra. Hainbeste kolore, forma eta ehunduratakoak daude, ez gara konturatu ere egiten bizitzan ere bat sartuta dauzkagunik. Begiratzen dugun tokia edozein izanik ere, hantxe topatuko dugu. Nork ez du ezagutzen? Bueno, agian ez beti. Duela 60 bat urte arrakasta agertu zenetik, ez dago gure bizitzatik bereizteko modurik. Etxean, industrian eta kalean, arropetan, jostailuetan eta elikagaietarako poltsetan eta ontzietan. Plastikoan non nahi dago. Etxeak, ibilgailuak eta makina ugari egiteko erabiltzen da. Gure opari, apaingarri eta edonolako gauzetan dago. Are, gabonetako zuhaitzetan ere. Baina badakizu, dizdira guztiak ez dira urre. Plastikozko gauzen erdia inguru, behin bakarrik erabiltzeko dago pentsatuta. Erabil eta bota egiten dugu, besterik gabe. Baina ez da hain sinplea. Pentsatu alduzu inoiz zer gertatzen den gero hondakin horiekin? Behin erabili eta botatzekoak esaten diegu. Baina hori ez da guztiz egia. Ez gara berataz guztiz libratzen, plastikoa ez baita erraz desagertzen. Zati handi bat birziklatzen dugun arren, kopuruare handiagoa pilatzen da zabortegietan eta kontrolik gabeko isurketetan. Kontua da plastikoa gu baino gehiago bizi dela eta izugarri gogorra dela denboraren aurrean, eta ingurumena da hori nabaritzen lehena. Horixe da egia deserosoa. Distantziatik begiratzen diogu arazoari baina tartean gaude, eta gure inguruaren arduradunak gara. Natura babesteko ekin behar dugu. Informatzeko ordua da. Pixka bat hobeto ulertuko dugu kontu hau. Utzi istorio bat kontatzen. Egin dezagun 27 bat urte atzera. Dagoeneko inor gogoratzen ez duen kargaontzi handi batek istripu larria izan zuen ozeano barean. Egun hartan, ekaitzak jo zuen, eta inbestekoa izan zen, ezen ontzi handiak ezin izan zuen arekin, eta ehunka eduki ontzik amaitu zuten ur nahasietan. Hantxe, inprimagailu, zapatila eta plastikozko beste gauza eta jostailu tona batzuk erori ziren. Eta horrela, itxasabalean askatu ondoren, aurrentzako 30.000 ur panpinen abentura hasi zen. Gomazko milaka kastore, igel, dordoka eta ate geratu ziren gitoan flotatzen, inork espero ez zuen tokian. Historioa 11 urtez geratu zen ahazturan, zientzialari kurioso baten lanari esker zer gertatu zen jakin genuen arte. Panpin batzuek poloetara iristea lortu zuten. Eta ez hori bakarrik, zientziaren bidez azaldu zuen egorik gabeko ate horiek nola eman zioten bira munduari eta gaur gaurkoz balitekeela hala egiten jarraitzea. Ate horiek ezagutezin egongo dira orain, baina gomazko hondar flotatzaileek planetako urak kutsatzen jarraituko dute, behar bada beste 1000 urtez. Ipuina ematen duen arren dirudiena baino serioagoa da istorioa. Egunero plastiko gehiegik amaitzen du itsasoan. Iaz bakarrik uretara botatako plastikoa 10 milioi tonatara iritsi zen. Ez da erraza zifra hori ulertzea, baina pentsatu hau. Imaginatu zeru ertzerainoko 6 lerro plastikoz beteriko poltsaz josita, eta estalezazu horiekin planetako hondartza, portu eta itsaslabar guztien ertza. Argiago ikus dezazun. Plastiko horrekin gomazko ate berriak fabrikatuko bagenitu, probintziaso bat estaliko algo genuke, Gipuzkoa edo Bizkaia. Edo Arabaren bieren. Irudikatu berriro ere hori guztia urtero pilatzen. Plastikoak hainbesteko arrakasta izan du, zaila izango baita laster beste zeozerrekin ordezkatzea. Zati handiena ordea petroleotik dator, eta horregatik da kaltegarria ingurumen eta izaki bizidunontzat. Denborarekin plastikoaren zati handi bat bihurtzen da hauts edo zatitxo. Mikroplastiko deiturikoak dira horiek. Arazoa zera da, arrainek eta beste animalia batzuek elikagaiekin nahasten dutela eta batzuengandik bestengana igarota gure platerrean amaitzen duela. Kalkulatzen denez, gutxienez 700 espezie daude kontu honengatik kaltetuta. Plastikozko irla erdi ikusezinek planeta osoko ozeanoak, lakuak eta ibaiak kutsatzen dituzte. Are herrialde handien neurria dute batzuek. Plastikoen erabilera adimentsua premia da dagoeneko, eta zure laguntzarekin konpondu behar dugu. Lagundu ezaguzu arazo horien aurka borrokatzen eta kontsumo arduratsuaren 4 Bak zabaltzen. Baztertu erabilera, bestelako aukerarik baduzu.
Beheratu kontsumoa, ahal den neurrian. Berrerabili daukazuna, irauten duen artean. Eta sobratzen denarekin, birziklatu dagokion tokian. Busti zaitez eta parte hartu. Lo mío es plástico cero. Lo mío es plástico cero. Nirea zero plastikoa da. Lo mío es plástico cero. Nire aukera zero plastikoa da. Zero plastikoa kanpainan parte hartu zure ideiekin. Gelako lagunekin lehiaketan parte hartu eta ikasturte amaierako bidaia lortu. Animo eta sariaren bila.